Apirilak 23 ditu ongietorri guztioi. Europar Batasunean Euskara lehenbailen ofizial egiteko eskatu dio EH Bilduk Espainiako atzerri ministroari. Europar Batasunean Euskararen ofizialtasunari buruzko elkarrizketa eta negoziazioei jarraipena emateko asmoz bildu dira gaur goizean Madrilen. Hain zuzen ere, gaur egun etenda dago Europako Batasunean hizkuntza gutxituak ofizial bihurtzeko prozesua. Gipuzkoan gaurtik aurrera ez da derrigorrezkoa izango multikirola programan parte hartzea. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak onartu egin du multikirola arauaren aurka familia batek aurkeztutako helegitea eta epaia berehala betetzeko agindu dio Gipuzkoako Foru Aldundiari, nahiz eta oraindik ebatzita ez egon Aldundiak gaiaren funtsari buruz aurkeztu duen errekurtsoa. Langabeziari dagokionez, aurtengo lehen hiruhilekoa 7% mantenduta itxi du Euskal Autonomia Erkidegoak. Eustaten datuen arabera, aurreko hiruhilekoan baino 1.300 langabe gutxiago daude Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa. Nafarroako eguzki irrati librearen ibilbidea biltzen duen dokumental bat egin dute irratiak 40 urtetik gora egin dituela eta lanaren oinarrian irratiaren soinu artxibo aberatsa, Jose Lakaieren argazkiak eta hainbat elkarrizketa daude irratiaren historia, komunikazioaren, pasioaren eta borrokaren ikuspegitik azaltzen dutenak. Albisteak xehetzen hasi aurretik Jalgiadi Euskarari eta Korrikari buruzko dokumentala sortzeko crowdfunding kanpaina abiatu dute Goteo plataformaren bitartez. Datorren ostiralean du epemuga kanpainak dokumentalaren egileekin bildu zen duela gutxi Uxue Garro kazetaria. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian Korrikari emango diogu espazioa, 4 hamarkadatik gorako bilbidearen ostean, Euskararen aldeko ekimenaren inguruko dokumentala egingo da, Korrika Jalgiadi, eta honi buruz hitz egiteko Amekoko platoan dauzkagu Ander Iriarte dokumentalaren zuzendaria eta Ane Lordi Korrikako koordinatzailea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Hasteko konta iguzuen nola sortzen den dokumentala egitearen ideia? Nire partetikan, nik azken aldian egin ditudan dokumental gehienak pizten duena da nik horren inguruan gehiago jakin nahi izatea, ez? Bai torturaren ingurukoa edo bere garaian gatazkaren inguruko egin dituenak. Eta, nik uste dute euskaltzale guztiak nabaitu dugula oraintxe bertan egoera muga batean gaudela eta 3. Pizkunde bat behar dugula. Eta orduan ere buruari galdetu izan diot zein da benetan oraingo egoera, ez? Ni adibidez arnasgune batekoa naiz eta sensazio batzu ditut, baina gero hasten zarenean jenderekin hitz egiten, beti ez da zuk uste duzun bezala. Topatu nintzen bidearen ere Jurre Basoren tesiarekin eta hasi nintzen begiratzen zenbat gauza zeuden, ez? Eta konturatu nintzen oso gaidensua izango zala, jende asko elkarrizketatu beharko genuela, kontu asko zeudelako erdigunean, eta 2 orduko dokumental bat egiten bali manuen, bakarrik adituak euskerari buruz hitz egiten, jendeak lo hartuko zuela. Eta orduan hasi nintzen pentsatzen, zer dago euskaltzale guztiak pizten gaituena, bihotza galgal jartzen gaituena eta batzen gaituena. Eta hor, Korrika etorri zitzaidan burura, eta esan nuen, orduan, Korrikakoekin hitz egitea noa eta elkarrekin ateratzen dugun. Hau horrela. Eta nola plantatzen dezute proiektua, ez da, zein lan talde dago guztionen atzean? Proiektua bada luzera begirako proiektu bat. 23. Korrika bukatu zanean, Ander hurbildu zen guregana, eta ohikoa dan bezala azken edizioetan Korrikak ikusentzunezko bat egin dau izan mezua zabaltzeko, omenduaren gainean edo beste gairen bat jorratuta. Eta orduan egoki ikusi genduen bere proposamena eta bada orain grabatzen hasi, hurrengo Korrika bera ere grabatu eta erronka 2027an estrainatzea da. Orduan hor, Mirokutan alde batetik, AEK Korrika beste batetik, baina argi dugu euskaltzale eta euskalgintza osoaren beharra ere badugula aurrera ataratzeko.
Eta zer da bertan dokumentalen islatu nahi dezuten kontzeptu edo gai nagusia? Bueno, nik esan dudan bezala ikutu nahi ditugu euskararen erronka guztiak, ez? Atxikimentua, migrazioa, hiru lurraldeen egoera nola dagoen, legalki, nora joan gaitezen, gaitasunak, nondik gatozen ere bai, ulertu, usteak eta susmoak, eta guzti horren erdian badago korrika. Formalki galdetzen badiazu nola izango den, nik badaukate zerbait korrikarekin, baten korrika hasten denean, mundu guztia gaude korrika begira, joaten zara taberna batean, eta hor dago telebista begira, beste salkelekoarekin, eta oheratzen zarenean pentsatzen duzu, orain badago nonbaiten norbait korrika, esmatzen zara, eta orain badago beste nonbaiten norbait korrika. Orduan dokumentalak alde batetikan hori ikusiko du. 2 ordu irauntzen balin badu, korrika denbora guztian aurrera egiten, eta korrikaren hito handiak hartuko dute pantalla. Baina hori ikuspuntutik galdu gabe, joango gara ere batera atzera egingo dugu ikusteko korrika barrutikan, nola diren bilera horiek, nola hartzen diren erabakiak, zergaitikan erabakitzen den kanta honela egitea, edo zergaitikan den lema horrela, edo zergaitikan herri honetatik hasi eta ez beste honetatik, eta joango gara pixkat tripak ezagutzen. Eta aldi berean baita ere, adituen bitartez esan ditudan gai guzti hauek jorratzen. Proiektu hau finantzatzeko crowdfunding edo diru-bilketa kanpaina bat jarri duzuen martxan, zergatik aukeratu zute dirua lortzeko modu hau? Bueno, hau momentu honetan jalgiadi kanpaina abian da eta bada crowdfunding kanpaina bat, baina ez da izango dirua lortzeko modu bakarra, Gero aurrerantzean, beste arlo batzuk ikutzea ere bada, diru laguntzak, udalak, instituzioak, eta esan dugu moduan proiektu luze bat da, eta erronka handia da, orduan danon laguntza beharrezkoa da. Momentu honetan crowdfunding kanpaina abiatu dugu, uste dugulako, bada modu bat diru bilketa egiteko, baina aldi berean egitasmoaren partaide ere bilakatzeko izan norbanako talde, lagun talde, elkarte, zein beste motatako multzo batzuk. Kanpaina pasaden martxoaren 17an jarri zen martxan, apirilaren 25 arte iraungo du, eta dagoeneko, datua ikusi edan azkeneko aldian, diru aurreikustako gutxineko kopuru horren bi herenak edo bildu dituzu, ezakize balorazio egiten dezuten horren inguruan? Bai, guk nahiko genuke, ideala 88.000 eurokoa da, orduan gure asmoa eta erronka bada bertara heltzea, espero dugu hemendik aurrera bizkortzea diru bilketa hori eta ahalik eta zifra onena lortzea. Eta behin finantzazioa lortuta, zein da plangintza, grabazio, plangintza, egutegi bat ez dakit plantatu da zuten? Aipatu duzute 2027an argitaratzea edo dala erronka, baina ez dakit gainerako datak. Bai, nik uste dut filmaketa ja hasi da, gero izango da, argi dagoen bezala, korriken izango da momenturik filmaketako momenturik gogorrena, baina baita ere emankorrena, eta ostean jarraian egingo ditugu elkarrizketak. Ondoren tokatuko da montatzea, kupida pixka daukat montatzailea, Amaiaz, izango dituelako ehundaka ordu errepasatu behar, bai entrevista, bai korrikaren historian, bai grabatuko dugunan, Eta noiz estreinatu, badugu jomugetako bat zinemaldia litzateke, zinemaldiaren ostean zinemetara joan gaitezkelako, eta hortik herrietara, eta nolabait ibilbide hori bukatu, 25. korrikan, eta aportazio bat eman ere, euskararen egoerari eta oraintxe bertan herrietara eramateko bai korrikaren ezagutzen, baina baita ere eztabaida guztia. Dokumentala aipatzen duzue euskal komunitateari zuzenduta dagoela, baina komunitate horren barren ez dute sartzen euskaraz hitz egiten dugun orok, horaz crowdfunding kanpainan azaltzen duzunen arabera, baizik eta euskara maite duen edonork parte har dezakela aipatzen duzute. Bai, argi dago euskarak aurrera egiteko, euskaldunak beharko ditugula, baina gure ganatu beharko ditugu ere euskaraz ez dakiten horiek. Orduan, euskaltzale izan, baina hizkuntza gaitasunean hobetzeko autua egiten dutenak ere, guzti horrek osatzen dabe korrika, eta beraz dokumentalean ere parte hartzeko gonbita egiten dugu. Horrekin lotutare gainera zeurenak iten dituzue honintzen baitaren hitzak, esaten dutenak euskara ez dela altxor bat, gure hizkuntza dela, ze altxorrak kofre batean sartuta daude eta euskara erabili beharko genuken erreminta bat dela aipatzen zute.
Hori da, AEK-tik behin da berriro azpimarratu nahi dugu euskaraz eroso bizitzeko guneak behar ditugula, eta bizi hori erabilerak ematen dio, eta ez altxor batek gordeta mantentzea. Euskarak bestalde azken garaian hainbat oztopo judizialekin egin du topo, alde batetik lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizunari dagokionez epaitegiek hartu dituzten erabakiak, bestalde datorren apirilaren 11an Euskal Herrian euskarazeko bi kide Intzagurrutxaga eta Gorka Torre epaituko dituzte Baionan protesta bategatik. Euskaren aurkako oldarraldi judiziala bizitzen ari gara egun? Bai, egun bizitzen ari gara, baina aspalditik datorren kontua da, ez? Badirudi azken hilabeteetan bolo-bolo da bilen gaia dela, gehiago direla erasoak, baina kontuan izan behar dugu hiru administrazioetan egoera ez dela bera, EAEn, Nafarroan zein Ipar Euskal Herrian. Eta guretik begiratuta egia da gaur egun erasoak gehiago direla, baina Nafarroan oraindik ofizialtasunaren aldeko borrokan ari dira, eta zer esan Ipar Euskal Herrian bizi dugun egoeraz, beraz gaur egun bada fenomeno bat, lehen lerroa hartzen ari dana eta saiatuko garena horrela izan daiten, salaketen bidez, eta nik uste dut lortzen ari garela, ikustea besterik ez dago, igandeko manifestantian ere Baionan jendea bildu zela babes adierazteko Euskal Herrian euskarazeko kideei, orduan erasoak argi daude badaudela, baina erantzuna ere ematen ari da. Ez dakit Anderonen inguruan iritzei bat eduzun? Bai, argi dago Euskal Herrian askotan hitz egiten dugula elebitasunaz, baina batzuk zeharo elebitu gara, euskera eta erdera bat dakigu, eta beste parte bat ez da elebitu. Eta horrek egiten du guk nahi dugunean ezin autu hartua izatea gure hizkuntzan zein egin. Kontua da azkeneko urteetan irabazi ditugula eremu batzuk, eta batzuek privilegio hori ikutua sentitu dute, esaten dutenean utzi nazazute gazteleraz edo frantsesez bizitzen aske, ez nazazue euskara inposatu, horre trampa bat egiten ari dira. Zergatik zuk balin badakizu euskera eta erdera, aukeratu dezakezu euskaraz ala erderaz egin. Ordea, iritsi da momentu bat, non ez dakienak dirudi dela jakin behar ez duena. Eta horretan, nik ezin diot berari euskaraz egin, berak nahita ez inposatzen didalako erdera. Eta honi buelta eman diote kontzeptu horrekin. Eta, egungo egoeran lortu dute epaitegietara joatea. Eta nik ustez horrek reakzio bat izan du eta orain erreakzio bat izaten ari gara, azkenean privilegio kontua da eta feminismotik asko ikasi beharko genuke hor, Feminismoak ere privilegiozko lekuak irabazten hasi danean, egon da ere reakzio bat. Zorionez, nik uste dut kontu horrekin lortu dugula kontestu sozial bat, feminismoak denei egiten gaituela hobe eta feminismoak egiten gaituela leku horiek irabaztea eta euskararekin berdina izan beharko litzatekeela uste dut. Korrikaren inguruan galdera batzuk egingo dizkizut orain. Urrengo edizioa datorren urtean izango da, 2026an, 24garrena, 45 urtetan ibilbide luzea, 1980tik egindakoa. Bai, ibilbide luzea, baina helburuak berak dira, euskararen sustapenean eragiten dihardugu, eta aldi berean AEK-ak bere egunerokotasuneko lana aurrera eramateko diru bilketa beharrezkoa du. Orduan, martxoaren 19an abiatuko da 24garren korrika, eta horretan lanean buru belarri momentu honetan. Zeintzu dira 45 urte hauetako ibilbidean aipatuko zentuzken mugarrietako batzuk? Asko, nik uste dut, hasierak ez ziren errezak izan, baina lortu da modu batera edo bestera, garaietara egokitzen jakitea, eta horrek eragin dau, bi urterik behin sortzen den olatu erraldoi hori guztiz bizia izan daitela, eta gaur egun euskararen inguruan daukagun ekimenik indartzuena izatea, eta nazio maila erakusten dagoena, euskararen mugak besterik ez ditu azaleratzen, eta Euskal Herri osoa zeharkatzen dugu.
Izan ere, ibilbide honetan korrika euskaldunon identitatearen parte bihurtu da, zuk aipatzen zenuen bezala korrika dagoenean beti buruan daukagula, baina nik esango nuke agian euskalduno korrikaren parte sentitzen gehala eta alderantziz ere, eta halako atxikimendua lortu izana, imaginatzen zuentzako harro egoteko zerbait izango dela? Bai, gu antolatzaile gara, baina korrika herriarena da, eta hori argi dau, ez? Parte hartzen dauen jenteak horrela sentitzen dago eta uste dugu beharrezkoa dela. Harro egindakoaz bai, beti gustuko dugu hobetzea, ez? Eta, handik eta hemendik aurrera egiten saiatzen gara eta hori lehen esandako garaietara egokitzearen garrantzia. Aipatu dezu pixka bat, baina nola doa 24. edizio horren prestaketa eta antolakuntza esan dezun buru belarri zabiltzatela, ezakit aurreratu dezagukezun detaileren bat, zerbait, datorren urteko ari buruz? Hori ere bada korrikak daukan xarmatako bat, ez da? Azkenengo unera arte ez ditugula kontutxoak argitaratzen. Azaroaren erdialdera aurkeztuko dugu edizio berria, orduan momentu horretan jakingo da nondik abiatuko den 24. Korrikaren jarraitzaile izan da, jakin leike Bilbon bukatzea dagokigula, orduan hori bai aurre ikusten da. Eta, ibilbidearen lanketan buru belarri, eta kanpainaren mesua eta leloa izango direnak ere aukeratuta. Eta torkizunari begira nola irudikatzen duzu korrika? Nik uste dut, 25. ere zenbaki borobila izan da, edizio berezia izango dela, baina lehenengo 24. egin daigun, eta erronka ere badugu, bagarelako eredu beste hizkuntza gutxiagotu askorentzat, ezta? Hemen gertuen Frantziar estatuan baditugu Bretainiar eta Oksitandarrak, beraiekin harreman estua, eta korrikak aizpak ditu munduan zehar. Eta haiek guri begira sortzen dute beraien egitasmoa. Orduan, erronkatxo hori ere ez, sare bat bihurtu eta hizkuntza gutxiagotuak batuta hegemonikoen aurrean nola jokatu. Gaurkoan hementxe utziko dugu elkarrizketa, Ane Elordi, Ander Iriarte, mila esker Hamaikara etortzeagatik. Zuei. Gaurko berriei dagokionez aurrerantzean eskola kirola ez da derrigorrezkoa izango Gipuzkoan. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak Gipuzkoako eskola kirolari buruzko epaia berehala betearazteko agindu du, eta beraz aurrerantzean ez da derrigorrezkoa 13 urtetik beherakoek Gipuzkoako Aldundiak bultzatutako multikirol programan parte hartzea kirol klub batean izena eman ahal izateko. Pasaiako familia batek ereduaren kontra abiarazitako auzibideari erantzunez agindu du epaiak eskola kirolaren aurkako epaia indarrean sartzeko. Eta Gipuzkoako Aldundiak onartu egin du. Aldundiak ohar baten bidez jakinarazi du auto hori, eta bertan aurreratu du onartu eta errespetatu egiten duela eta ez duela errekurtsorik aurkeztuko. Araua 1980etik egonda indarrean. Goizane Alvarez, Gipuzkoako kirol diputatuak adierazi du haur guztiei kirola egiteko eskubidea bermatzeko ahaleginak egiten jarraituko dutela eta horretarako hainbat ekinbide dituztela martxan. Bide horretan Aldundia lankidetzarako prest dagoela gogoratu du foru diputatuak. Gipuzkoan kirol astapenetan jarduten duten eragileekin lanean ari direla adierazi du eta urratsak egiten jarraitzeko konpromisoa dutela. Diputatuak EH Bildu, PSE, Podemos eta EAJ-ko kideen babesa jaso du, denek egin dute bat inor bazterrean utziko ez duen eskola kirolaren eredu baten aldeko asmoan. Atzokoan, Nafarroan lurraren nazioarteko egunean 9 instalazio biometanizatzaile berri jarriko dituztela salatu zuen Makrotxaldeen aurkako plataformak. Gaur, lurraren nazioarteko egunean, Nafarroako makrorangen aurkako plataformak jakinarazi du eskualdean lehenik zeuden 3 gehituta gutxienez 9 instalazio biometanizatzaile berri daudela. Instalazio hauek abeltzaintzako minda eta industria hondakinak prozesatu eta biogasa ekoizteko sortuak diren arren, ingurumen arazolarriak eragiten dituzte. Plataformak salatu duenez, digestatoak, hau da, hondakin likidoak, nitrato kopurua murriztu gabe berriro ere soroetara isurtzen dira. Honen ondorioz, nitratoek eragindako kutsadura areagotu egiten da, gainazaleko eta lurpeko uretan eragina izanez. Hala nola eta salaketa gora bera, Ultzama ibaian isurketa kutsatzaileak aurrera jarraitzen dute. Gainera,
Ohartarazi dute abeltzaintza industrialaren edapenak eta oinarri kimikoen erabilera intensiboak egoera hori are gehiago larritzen dutela. Ebroko Konfederazio Hidrografikoak onartu du bere mugapeko nitratoek eragindako kutsadura gehienak abeltzaintzako isurketatik datozela. Horregatik, plataformak neurri zorrotzagoak eskatu ditu. Hala nola, eremu kaltetuetan nitrato mailak balio segurutara jaitsi arte etxalde berriak eraikitzeko atzerapena. Egoerak osasun publikoa eta ingurumena babesteko premiazko ekintzak eskatzen dituela argi utzi dute. Gernikako bombardaketaren urteurrenaren testuinguruan, bandera zuria, futuro damnatio, Fernando Sánchez Castillo artistaren banakako erakusketa aurkeztu dute Gernikako Bakearen Museoan. Bai, erakutsiko duguna da Fernando Sánchez Castillo artista famatuaren erakusketa bat, bandera zuria, futuro damnatio deitzen dena, eta bertan hiru obra nagusi edo 4 obra nagusi daude. Gure lana beti da pizka bat urtean zehar gogoratzea zer gertatu zen Gernikan, gogoratzea Gernikak zer egin duen gertatu zena eta gero, eta horrezegatik beti gauza asko antolatzen ditugu. Aurton apirilaren 26 urtero lez doako sarrera daukagu museora, eta horretaz gain erakusketa hau antolatu dugu, eta apirilaren 29 eta 30ean ondarean gerra garaian deituriko mintegi bat egingo dugu, zeinetan munduko espertorik garrantzitsuenak ekarriko ditugu, esateko pizka bat zelan izan zen obren inkautazio hori gerra garaian, gerra zibil garaian, eta baita zer gertatzen ari den gaur egun munduan, Sirian, Ukrainian eta beste leku batzuetan ere ondare horrekin. Artzain eguna ospatzen ari dira asteazken honetan Ordizian, artzaintzaren mundua herritarrengana hurbiltzeko eguna aproposa izan ohi da. Herria zeharkatu dute 1500 ardik eta bestelako 11 jarduerak langintza horren hainbat tertz ikusarazi dituzte. Udan Erbeo. Artzain eguna ospatzen ari dira gaurkoan Ordizian, artzainen eta gazta sektoreren jarduera ezagutzeko egun paregabea da. Goizeko 11etan ardiak negua behin pasata mendira doazela ikustarazteko, hemen herritik 4 hartalde pasa dira, eta horrekin batera udalean Idiazal gazta berria aurkeztu dute eta Garena jatetxeko sukaldariek ebaki dute aurtengo gazta berria. Ikus dezakezuen bezalaxe izugarrizko giroa dugu gaurkoan Ordizian eta eguraldia lagun. Eskertzea lan egiten dozuen danari, artzai danari, gaztarile danari. Guretzako oso berezi da Idiazabal eta Barakaldoko Bizkaiarena herriko plaza bihurtuko dute datorren maiatzaren 3an Pirritx Porrotx eta Mari Mototx omentzea helburu duen Maite zaitut jaialdian. Ekitaldiak ordu terdi eta 2 ordu bitarte iraungo ditu eta euskal pailazoen dozena bat abesti izango ditu ardatz antolatzaileek jakinarazitakoaren arabera. Barakaldoko Bizkaiarena herriko plaza bihurtuko dute datorren maiatzaren 3an Pirritx Porrotx eta Mari Mototx omentzea helburu duen Maite zaitut jaialdian. Ekitaldiak ordu terdi eta 2 ordu bitarte iraungo ditu eta euskal pailazoen dozena bat abesti izango ditu ardatz antolatzaileek jakinarazitakoaren arabera. Jaialdiaren nondik norakoak Amagoia Mujika Maite zaitut elkarteko bozeramaileak ezagutarazi ditu astelehen honetan Bilbon eginiko prentsaurreko batean. Bertan, pailazoen omenaldiari babesa eskaini dioten erakunde, eragile, komunikabide eta enpresen berri eman dute antolatzaileek eta haietako hainbaten ordezkariak ere presente egon dira. Haien artean, 11 telebista. Erakunde publikoi dagokienez, 30 udalek baina gehiagok erakutsi dute dagoeneko euren babesa, baita Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak ere. AEK, Euskalgintzaren Kontseilua, Elkar Fundazioa eta Euskal Herrian Euskaraz bezalako gizarte eragileak ere euren laguntza eskaini diote ekimenari. Enpresen alorrean berriz, Laboral Kutxa, Irizar, Orona edo Izarkon presente izango dira.
Maite zaitut jaialdiaren babesle diren udalen bozera mailelana egin du astelehen honetako agerraldian Joana Mendiburu Oiartzungo alkateak. Mendiburuk, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxen 37 urteko ibilbidea gogorarazi du. Baita ia lau hamarkada horietan sorturiko 31 ikuskizunak, ekoiztutako 39 diskak eta konposaturiko 400 abesti baina gehiago ere. Tokiko erakundetako zerbitzu publikoei gure herriak euskaldunagoak eta berdinzaleagoak izateko eman diguten laguntza guztiagatik. Bestalde, Mujikak datorren maiatzaren 3ko jaialdiari buruzko hainbat datu ezagutarazi ditu, beste hainbat sorpresa izango badira ere. Esaterako, emanaldia irri egiten duenari kantarekin hasiko da eta Maite zaitutek emango dio amaiera. Gainera, bekera gerturatuko den orori margo gorri bat eramateko gonbita luzatu dio. Guk nahi dugu han gauden guztiok barruan daukagun pailazoa esnatzea arratsalde hortan. Jaialdira gerturatu eta oraindik sarrerak eskuratu ez dituenak, pistarako azken tiketak erosteko aukera dauka oraindik nik ere maite zaitut.eu satarian. Gainera, norbanakoek ere diru ekarpenak egiteko aukera izango dute webgune horretan. Gure aldetik besterik ez badakizu informazio gehiagorako 11.eus ataria duzue eskura, ongi izan eta bihar arte. Maitasuna edo mina baldin bada